bagoaz. Jotakiekoak badute alako arrakasta berezi bat hemen Urola bailaran. Zere Azpeitin, beraiek gehienak Azpeitiarra dira, bat Azpeitiko izan ezik. Nola sortu zan talde hau, eta zergaitik, zein asmokin? Nolo, ia izortzailea, ez da? Ne? Ez? Ke bat, tio. Honei. Bueno, hau da izan. Ba, jotakie sortu guan ondala 5 urteo, pentsatzea, ez? 5 urte bai, ez? Eta ze asmokin, ba, etzagia, ze asmokin lehenengo, rato behar batzu, pasatzeko, ez? Sartuko naiz, egokia den garbi jakin gabe. Zaude lasai, zure aurrean lotzaturik, gela barruan, geu biok bakarrik. Nezean behin, zatoz nerekin ez lotzatu. Zure aurrean, hemen nago ni, beldurrak nigandik urrundu. Zertarako balio dun, zertarako gordeta edukitzen duzu. Ez dakizu, nezean behin agertzen zara, eman behar bakarrik zaudela. Zaude lasai, zatoz nerekin ez lotzatu. Zure aurrean hemen nago ni, beldurrak nigandik urrundu. Zatoz nerekin ez lotzatu. Zure aurrean hemen nago ni, beldurrak nigandik urrundu. Zatoz nerekin ez lotzatu. Zure aurrean hemen nago ni, beldurrak nigandik urrundu. Lokibel kartea sortzen da 1983 urtean aurre egiteko herri mailan zeuden behar batzuei, adibidez, talde bat egitea, kondizio batzuk jartzeko udaletxeari edo azkeneko urtetan egon dire
esperientzia berriak diska grabatzeko aban komunean, eta izan du da adibidez Lozibe Eneako konpaktu hori egon duzenak kriston aukera talde berrientzako beraien proposamena plazaratzeko, ez? Hor egon du ginen 10 bat talde eta grabatu genuen lokaletan bertan. Eta baita lokaletan bertan, esan behar da, egon du direla beste grabazio batzuk oso, entzutekoak izan direnak. Adibidez duten askatu korapilloa hor grabatu genuen. Eta horrek esan nahi du, badaukagula gaitasunare bai estudio bat nola bat antolatzeko, ez? Mila 1981, 1983 emana urte, hor ikusi zen sortu zera talde batzuk, jende kopuru edo jende talde desberdinak ez zen atera talde guzti ez ziren atera kuadrilla onde bate multzo batetik bazik eta pixka oso dispersatuak. Si no me acuerdo mal, eran unos años donde la música iba cogiendo mucha importancia para bastante gente de un pueblo, que además como era un pueblo pequeño, pues nos veíamos muchos, todos, ¿no? Y pues iban pasándose discos y apareciendo cosas y tal y cual, y eso iba generando unas ganas de hacer, ¿no? Pues como ya vimos que éramos muchos, pues la idea era agruparse para tener un poco más de fuerza, para pasarnos lo mejor en definitiva, yo me imagino, y para conseguir eso que hace la música, ¿no? Que es unir, conocer a gente y pasar momentos bastante intensos. Genuen lokalarik, gainera nahi genuen areto bat ere bai, kontzertuak antolatzeko, eta hori dena batu gintzen, eta sortu zen Silozibe. La situación en el País Vasco no está para echar cohetes, nada ni todo. Neure burua, bilakatu nahi dut. Neure burua, positibo, bilakatu nahi dut. Positibo, neure burua, positibo, bilakatu nahi dut. Positibo, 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 positibo. Positibo, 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 positibo. Pentsatu nahi dut, positibo, estan egingo dut, positibo. Pentsatu nahi dut, positibo, estan egingo dut, positibo. Positibo, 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 positibo. Positibo, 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 positibo. Laster ikusiko dute joder, 4 taraino gaudela, joder, 4 taraino gaude. Marmar
tradizioa. Baina nola egon zaitezkean tranquilain lasai? Estabiko korapilzeko hau, nahi nuke aztatzea, kantua bukatzea. Ezagutu zenuen zumedia, etengabe zukauzian, itzaltzen doa. Lehenengo bilerara jo nintzenean, ez da bitzen la pertsona ginen, igual, 30 edo, puñado de peña, pasada ginen, baigu gaztea berria ginala, nuen ditun 15 urte uste. 15 sartu ginen uste, eta hori azte den jasartuako argazmitekoak, beti mugan dut, sorotan ega hori zeuden, horren gura mesatzen, eta beajos eta mila talde, Piztu zen musika mugimenduak, interesa sortu zuen Hondarribitik, eta oso nabarmenki baloratu izan zena, esparru desberdinetan, euskal kulturan eta gazteen artean, eta ikuspuntu askotatik oso mugimendu interesgarria izan da. Nintzen lehenengo bilduman derribi zenpean agertu zena, dizkatxe batek interes partikulara pribatu esan zuelako, ikusten zuelako, hor zegoela zer kaleratzerik, eta guretzak aukera polita izan zen, lan berean ikusteko bertakoen zenbait kanta elkarrekin, eta hori hor geratu da eta izugarri ikusten naiz. Nork esan du musika talde bat antolatzea gauza zaila dela. Ikusi duzute, hemen zeinen erretxe egiten duten.